Kaixo, ongi etorri Teknopolisera eta ongi etorri Elhuyarrera. Inor jakin gabe gelditzen bazen, berriro esango dut Elhuyarrek aurten 50 urte beteko ditu, bai mende erdi. Ez da gutxi, ez da ekitaldiak, ospakizunak, oroitzapenak barra-barra urte berezia izango da, eta urte berezia izaten ari da. Eta Teknopolisen pentsatu dugu urteurrena ospatzeko modu polita dela Elhuyar barrutik erakustea. Eta horixe egingo dugu gaurko saioan. Elhuyar nola bizi dugun eta nola ikusten dugun erakutsiko dizuegu. Has gaitezen. Listo. Hauxe da, nire mahaia. Hementxe, Teknopoliseko lankideak. Aupa kuadrilla, ze moduz, aupa Nagore. Bueno, hau ez da Teknopolisekoa, eh? Hau da Willy, edo Guillermo Roa zein zara zu? Biak. Han urrutian gehien hazten ari den saila. Adimen artifiziala eta hizkuntza teknologiak lantzen dituzte. Hau baina Ez holako gauza arraroren bat edo? Arraroagoa. Eta hemen prestatzen ari gara kotxe elektrikoentzako lekua, modernoak eta ekologikoak gara. Kaixo Jon, jendeak kalean galdetzen didanean, non egiten duzu lan Elhuyarren? Eta zer egiten du Elhuyarrek? Ba, nik erantzuten diet, hiztegiak, zientzia dibulgatzen du, itzulpenak, gauza asko egiten ditu. Zer erantzun beharko nieke? Bai, eragiten dugu zientzian, adimen artifiziala eta hizkuntza teknologietan, euskararen sustapenean eta gizarte berrikuntzan, batez ere, nolabait eraldaketa sozialean edo berdintasuna partaidetza horrelako lanetan aritzen garela. Modu labur eta, Bueno, hori buruz ikasi behar esaldi dute batean. hurrengo Bai. baterako, ez da? Gauza asko egiten ditugu, ez da? Bai, nik erranen nuke, jarduera izugarri dibertsifikatua duen, erakunde bat, dela, euskarari ertz diferentetatik, begiratzen diona, eta bere nortasuna horren gainean, eraiki duena, ez? Zientzia eta dibulgazioarekin hasi, baina gero horrek eskatzen zuen terminologia bat garatzea, euskararekin zegoen esperientzia horrek lan mundura eraman zuen, euskara, hor ikasitakoak, bestelako gizarte arlo batzuetara, Batak eta bestea batak ekarri bestea zuen, ez da? ekarri du. Poliki, poliki, pausoz, pauso, bide luzea egin dugu, orain 50 urte, eta hori ospatu beharra dago, ez da? Bai, jakina, gauzak ospatu egin behar dire, eta gurea bezalako erakunde batek, beti ez du erraza izan, eta gauzak ere ongi daudenean eta ospatzeko modukoak direnean, ospatzea komeni, ez? Eta, bueno, urtean zehar, ospakizun ugari egin ditugu, eta nagusiena, azaroaren 10ean Donostiako Kursaalean, eginen duguna. Hortxe bertan. Bai. Oso ondo, Jon, eskerrik asko, orain bisita duzu, ez da? Bai. Bueno, Hala. ni ere azalduko naiz geroxeago. Gero arte. Gero arte. Bai. Tartetxo hau hartuko dugu, Elhuyar izena nondik datorkigun kontatzeko. Errege Seminarioko zientzialariok lehen aldiz isolatu genuen wolframa gure laboratorium chemicum hartan. Zehazki, anaia Juan Josek eta biok egin genuen hori. Bada, nire anaia Uppsalan, Suedian egon zen, Torben Olof Bergmanen goi mailako kimikari buruzko ikastaroa egiten. Han, tungsten esaten zioten mineral baten elementu kimiko berria isolatzen saiatzen ari ziren. Bergaran berriz, Euskal Herriaren Adiskideen Elkarteak kimika laborategia abiarazi zuen. Bitxia benetan, harrigarria, garai hartako baliabide aurreratuenak zituena. Izan ere, beste zientzialari handi batek diseinatu zuen, Louis-Joseph Proust frantziarrak. Eta han genbiltzan Jotake anaia eta biok, minerala behin da berriz eho eta berotu, eta gero hoztu eta berriz eho. Eta azkenean 1793ko irailean elementu berria isolatzea lortu genuen. Wolfram izendatu genuen. Ikaragarria izan zen hura. Wolframa aurkitu genuen oraindik 24 elementu kimiko besterik ezagutzen ez ziren garaian. Kaixo Aitziber. Kaixo, Iñaki. Zer moduz hemen mikroen aurrean bat ekarri zaitugu. Bai. Bueno, esan dezagun hau dela gure multimedia gela, ezta? Grabatzen ditugu ahotsak, lokuzioak, Teknopoliserako podcastak, irratirako kolaborazioak, ez? Toki polita dau, isolatua. Gure txokoa, behintzat. Gure txokoa, txoko intimoa esango dugu, ezta? Bueno, aldizkariak ekarri dituzu. Bai. Azkeneko zenbakia ekarri dut. Azkeneko zenbakia. Eta lehenengo zenbakia, zero zenbakia. Ai, ama. Beldurra ematen du hau ikutzea, ezta? Bai. Larunpe ez da balio zuen, eh? Bai, ez zan merkea, eh? Ez zan merkea. Su artifizialak, espazioko ikerketa, aldizkariak, zenbat urte ditu Elhuyarrek? 50 urte, aldizkariak bi gutxiago? Berez, duela 48 urte sortu zuten aldizkaria, baina hura ez zan dibulgaziora begirako aldizkari bat hau bezala. Hura zan komunitate zientifikoari bideratutako, osea, zientzia aldizkari normal bat, oso teknikoa zan. Baina handik urte batzutara, 85ean hori da, duela 36 urte justo, sortu zuten gizarteratzeko, zientzia gizarteratzeko eta helburua zuen aldizkari bat. Poliki poliki utziko dute. Kontuz, kontuz, lehenengoa eta azkena, ezta? Dibulgazioan egiten dugu lan, bai zuk eta bai biok, hori ere bada ardura, erronka handia esango dute, ezta? Gure egitekoa bada, zientzian sortzen den ezagutza hori guztia, modu ulergarri batean helaraztea gizarteari, ezta? Laguntzea informazio hori ulertzen eta interpretatzen. Nik askotan esaten dut itzultzaileak garela, guk, ez da? Guk ulertu eta gero jendeari eskaini. Hori da, hori da. Baina nik uste dut badugula beste funtzio bat ere, hori bezain garrantzitsua dela, eta da, ikusaraztea gizarteari zenbateraino dan garrantzitsua benetan, oinarrizko ezagutza zientifiko hori izatea danok, ez? Oinarrizko, kultura zientifiko bat izatea. Zeren gaur egun zientziak eta teknologiak botere handia dute, eta gure gizartea baldintzatu egiten dute, ez? Asko, gure bizimodua azken finean. Ez nik esango nuke, iritsi dela momentu bat nun ulertu behar dugun ezagutza hori eskura izatea eta modu ulergarri batean danok izatea, eta gure hizkuntza, gure ama hizkuntzan jasotzea hori dela garrantzitsua. Oinarrizko giza eskubide bat gaur egun. Eta gizarte batek ez duenean nahikoa ahalegin egiten aktiboki kultura zientifiko hori danon eskura egon dadin, ez dela gizarte demokratiko bat. Kontxo, ze titular potola bota duzun, ez da? Gustatzen zait, Aitziberreko Bueno, esan nahi duena da gure egitekoa, garrantzitsua ere badala. Zuek, esan behar nuen, baina guk Elhuyarren euskarri askotan egiten dugu lan, ez da? Hemen irratian, bueno, hemen ere telebistarako lokuzioak sartzen ditugu, interneten sarean, telebista, papera, orain ukitu dugun papera, ez? Dokumentalak, ez da? Dokumentalak ere bai, ez? Baina toki askotan egon behar da, ez da? Zientzia dibulgatzeko esan dugun helburu hori betetzeko, ez da? Adibidez, sare sozialak, sortzearekin batean, ez da? Hedabideek utzi diote izateari informazio iturri nagusi. Hor ere egon behar da. Hori da, egon behar gara hedabideen artean, baina egon behar dugu sare sozialetan, egon behar dugu euskarri guztietan. Oraindik TikToken ez gaude. Ez. Baldar xamarrak izango gara. Ni Probatu behintzat, bai. dezakegu, eh? Bai, ez da. Aurrera begira. Eta aurrera begira esan dut, ez da? Gaiak ere aldatu dira? Begira, etorkizunera begira, gairen bat esan beharko, aipatu beharko nuke, ez? Ba, honek emango du zer esana. Ba, igual teknologia kuantikoak aipatuko nituzke. Beste gauza bat ezinbestekoa klima larrialdia eta biodibertsitatearen galera, hori uste dut etengabe izango dugula. Etengabe ari gara lantzen. Hedabideetan. Eta igual beste bat, antibiotikoen, larrialdia izango dela. Antibiotikoen krisia, erresistentzien arazoa, bai. TikTok, pixka bat aurrera hasiago, ez da? Hori da. Eskerrik asko, Aitziber. Bai, zuri, Iñaki. Eta orain Elhuyarren historia bizia ezagutuko duzue. Begira zein aurkitu dudan, kafea hartzen. Kaixo bikote! Kaixo. Bueno, ba, zuekin eseriko naiz, ez? Zuen baimenarekin, kaixo Maria Luisa, kaixo Jon. Zer moduz, bueno, etxean, behar bada, ez dute Maria Luisa ezagutzen. Aurkezpenak egingo ditugu. Bai, Maria Luisa Aizpuru Elhuyarreko lehendabiziko langilea izan zen, eta gaur egun Elhuyarrenaren historian izen handia, ez da, bai, izen bai. handia. Elhuyarren historia esango dugu, ez da? Hitz potoloak erabili ditut, eh? 50 urte iragan dira, beraz historiotxo bat badago Elhuyar taldearen atzetikan. Noiz hasi zinen zu Elhuyarren lanean? Ez hemen, beste egoitza batean. Bai. Ni Elhuyarrekin lankidetzan 1977. urtean hasi nintzen. Nere zereginak bereziki izan ziren Elhuyar aldizkariaren kudeaketaren ingurukoak. 1974ean, Elhuyar argitaratzen hasita zeuden, Elhuyar aldizkaria. Inprimategiekin harremanetan jarri behar ziren, eta horrek guztiak, administrazio arloko lan gehigarri bat ekarri zien taldekideei. Eta horretaz arduratzeko eskatu zidaten. Laguntza logistikoa edo, ez dakit orduan logistika erabiliko zen hitza. Konturatu behar da, Elhuyarkideek garai hartan bakoitzak bere lanbidea zuela. Edo unibertsitatean irakasle bezala lanean ari ziren, edo enpresatan lan egiten zuten, edo bakarren batek oraindikan, ikasketak burutzen. Orduan, ez dakit kontziente zineten, bidegileak zinetela, ez da? Bai. Mundu berri bat sortzen ari zineten, ez da? Bai. Asko zegoen egiteko, ia, dena zegoen egiteko esan behar da. Euskara, zientzia arloan euskaraz aritzea artean ezinezko zerbait zen, hizkuntza ez zegoen normalizatuta, ikasketak erderaz egin behar ziren, eta gazte talde honek izugarrizko gogoa zeukan horri buelta emateko. Gaitasun izugarria zuten, ilusioa ikaragarria. Eta lanean abiatuta zeuden, dagoeneko ni hurbildu nintzeneako, esan dudan bezala, aldizkaria argitaratzen hasiak ziren, eta terminologi, zientzia arloko euskarazko terminologi artxibategi handi bat egina zuten. Ilusioa sobera asko zenuten, baina ez dakit baliabidez nola zenbiltzeten. Ilusioa soberan. Eta? Ilusioa guztia. Xoxeak ezer ez. Eta egitura ez da ere. Baliabideak esan dugu, Jon hemen fruta kaxarik ez dugu, ez da? Hor biltegian eta kutxak bai, baina kontatu behar duzu fruta kutxa horiena. Baliabide urritasuna erakusten duelako. Modu oso praktikoan, lan fruta kaxetan, pilatzen eta artxibatzen joan ziren, kartoizko fitxetan, osatzen joan ziren terminologi banku hura. Jakintza, ezagutza hori guztia. Jakintza. Baina ni lanean hasita laster, fruta kaxetan zegoen edukin guzti hura informatizatu egin zuten, digitalizatu egin zuten. Momentu horretan, fruta kaxetan bilduta zeuden fitxategi haiek informatizatzeak suposatu zuen aurrera pausoa, izugarrizko teknologia aldetikan izugarrizko aurrera pausoa izan zen, hortan ere nik uste dut aitzindariak izan zirela. Bueno, sorpresa esan dut, ez usteko bat dugula Maria Luisarentzat prestatua, ez dugu esango, ez da, badakizu zerbait prestatu dugu. Ez dakit, ba, nervioso egingo naiz, eh? Bueno, ikusiko duzu. Bueno, Jon, azken galdera zuretzat, ez da? Zenbat zor diegu Maria Luisari eta bidea hasi zuten haiei guztiei, ez? 50 urte eta gero hemen gaudela. Zor digu, zuen lanari esker, ez da? Pentsa, Maria Luisa eta belaunaldi horrek, euskara gaur egun dagoen tokira, ekartzeko egindakoak, ez dagoela eskertzeko modurik eta, bihotz bihotzez, nik belaunaldi horri bai, eskertu nahi diot, ez? Gaur egun, euskara zientzia eta teknologiaren munduan edo lan munduan edo, berdintasunaren alorrean, komunikazioan, hainbat eremutan, posible egiten baldin badugu, badela, batzuek ikuspegi ikaragarria izan zutelako, aitzindariak izan zirelako eta bide urratzaile. Eskerrik asko, nire eta gu guztion izenean, ez? Hori da, Maria bai, Luisa. bai, mila Eta esker. orain, ez ustekoa. Orain egongo Plazer gara. bat izan da, eta ea Nerviosa nago, eh? A ber, bai. Ez uste ona da, ez da. Gaur egun Elhuyarren egiten dugunaren adibide bat. Adibide bitxi eta teknologikoa esango dugu, ez da? Bueno, orain egongo naiz zuekin. Ederki. Aio, gero arte. Oihana eta hemen komunikaziokoak. Komunikaziokoek zer egiten duten, ba, jendeari esaten diote, nola esan behar diren gauzak. Gutxi gora behera, ez da? Esango dugu, ez da? Mezua zabaltzeko. Mezua zabaldu, kanal guztietan eta hizkuntza guztietan. Hoi da. Eta hemen behan bilera gela mordo bat. Nik uste dut, enpresa gehienetan bezala bilera asko egiten ditugula. Planeten izenak jarri dizkiegu. Liburutegia. Egia esan ez dugu gehiegi erabiltzen papera badakizue, baina paperetik gatoz, papera da gure historia eta komeni da historia gogoratzea. Kaixo, Maria Luisa. Etorri hona. Ezustekoa hau zen, ezta? Ba, ezustekoa. Bai, magia egiten du, Xabik. Ba. Erakutsiko diozu zure trukoa, azken trukoa. Ba, klonatu dugu Iñakiren ahotsa. Nire ahotsa. Eta jar dezakegu bere ahotsa, edozer esaten, eta hitz egiten beste hizkuntza batzuetan ere bai. Nahiz eta bere grabaziorik beste hizkuntzetan ez izan. Nire ahotsa utzi nion eta begira zer egiteko nola egiten duzun hori? Grabatzen ditugu hainbat esaldi, bere ahotsarenak, eta orduan erakusten diogu sare neuronal bati testutik bere ahotsa sortzen bikote horietan oinarrituz. Kaixo, sare neuronalez sortutako ahots sintetiko bat naiz. Orain beste hizkuntzetan ere, nahiz eta bere ahotsaren grabazio horiek beste hizkuntzetan ez izan, saiatzen gera sortzen. Hola, sóc una veu sintètica generada per una xarxa neuronal. Katalanez, eh? Ondo egiten dut, eh? Galegoz ere bai. Hola, son unha voz sintética xerada por unha rede neuronal. Eta ingelesez ere bai. Hello, I'm a synthetic voice generated by a neural network. Zenbat hizkuntza dakizkidan, ez da? Nibela, eh? Horrelako tresna batekin joan zitezke munduan zehar. Hau fruta kutxak baino aurreratuagoa da, eh? Bueno, asko pozten naiz. Gustura utzi dugu, Maria Luisa, ez da? Gustatu zaio gure magia, gure trukoa, ez da? Zer egiten duzue zuen sailean? Ba, Elhuyarren inteligentzia artifizialaren sailean ditugu itzultzaileak, hizketa ezagutzaileak, hizketaren sintesia, chatbotak eta hizkuntza eredu neuronalak ere bai. Elia, aditu, ikaragarrizko arrakasta izaten ari diren produktuak adimen artifizialean oinarrituta, ez da? Oso erabiliak dira eta gainera erabilera hazkundean doa, beraz, bai, esan daiteke arrakasta izan duten produktuak direla. Chatbotak esan du, zer egiten du chatbot batek edo bot horietako batek? Chatbot bat gai da, gizaki batekin testu elkarrizketa bat mantentzeko edozein gairi buruz, bai, laguntzeko burokraziarekin edo laguntzeko edozein azalpenekin, instrukziorekin. Laster, pixka bat, aterako duzuen beste produktu bat da, morroi teknologiko esaten zaio, ez da, orain hain modan dauden laguntzaile edo horietako bat, ez da, Mycroft, teknologian oinarrituta. Mycroft, laguntzaile virtual bat izango da, bai, euskeraz dabilena. Eta, bueno, lagun gaitzake egunerokoan ditugun hainbat galderarekin edo informazio eskaerarekin, eta, ba, bueno. Mycroft laguntzaile virtuala euskaraz garatzeaz gainera, orai Elhuyarren adimen artifizialeko langunean gailuaren ahotsaren lanketa ere egiten ari dira. Oro har, laguntzaile virtualek emakumezkoen ahotsa izaten dute, baina orai langunean hori gainditu nahi dute genero markarekin hautsiz. Lortu al daitezke generorik gabeko ahotsak? Jolas honetan proposatuko dizut saiatzea entzungo dituzun ahotsen generoa zein den asmatzen edo, bai? Generoaren definizioak hainbat buruhauste ekarri ditu gure gizartera azken aldian. Emakumezkoa esango nuke. Ondo. Generoaren definizioak hainbat buruhauste ekarri ditu gure gizartera azken aldian. Ba, emakumezkoa baita ere. Oso ondo. Generoaren definizioak hainbat buruhauste ekarri ditu gure gizartera azken aldian. Hori da pixkat, gizonezkoen tankera hartzen. Generoaren definizioak hainbat buruhauste ekarri ditu gure gizartera azken aldian. Gizonezkoena. Esperimentu txikiak ematen du funtzionatu duela. Normalan beti ahots bat entzuten dugunean, beti definitzen diogu genero bat. Saiatzen ari gara duda izatea publikoak, ez egoteko oso garbi eta, bueno, apurtzeko genero marka edo bai. Niretzako lanak berriak dira, oso modernoak, baina bueno, modernoak izateko bokazio beti izan dugu Elhuyarren, eta bueno, bide hortatik zoazela. Teknologia horiek guztiek eskaintzen dituzten aukerak baliatu behar ditu euskarak, ez da? Hor egon behar dugu. Bai, hizkuntzarekin erlazionatutako teknologia da, puntakoa, eta bai ikerketa mailan eta bai industrian, bertan egotea euskararentzat oinarrizkoa da etorkizunean presentzia bermatzeko. Gure funtzioa da bidea sortzea euskararentzat eta gure gizartearentzat toki bat egitea, ez? Eremu horretan etorkizunerako ere bai. Eta jak, hirugarren solairuan aholkularitzakoak. Aupa Idurre, kaixo, sukalderaino. Txisteak dioen bezala, nik badakit, baina nire lagun batek ez. Zer egiten du Elhuyar aholkularitzak, zeri buruzko aholkuak ematen ditu? Aholkuak nagusiki pertsonen beharretatik eta erakundeen beharretatik, entzuten ditugu eta horiei aldaketa edo eraldaketa nola egin, ematen dugu aholku. Arlo, jakin batzuetan, ez da, konkretu batzuetan, ez? Bai, hori da. Euskeran, berdintasunean eta partaidetza eta eraldaketan egiten dugu lan. Seguruenik zuek izango zarete, Elhuyarren barruan kilometro gehien egiten duzuen, jendea, ez da? Hara eta hona ibiltzen zarete etengabe. Bai, hori da. Bezeroen, etxeetara edo herrietara, mugitzen gara eta gaur, Arabara, hurrengoan, Gipuzkoako herri txiki batera edo erakundeen bateko etxeetara mugitzen gara. Behar bada, aholkularitzarena izango da, Elhuyarren barruan, egitekorik, ez ezagunetako bat, eta enpresa moduan, zuek zarete ez dakit gehiena, baina asko zarete, ez da? Pisu handia duzu Elhuyarren barruan. Elhuyarrek, duen ibilbidean, ez? Euskera planetatik hasi ginen gure jardunean, eta hortik poliki-poliki beste arlo batzuetan ere aholkularitza ematen, hasia gara, ez? Urteak damakizkigu lan horretan, eta bai, seguruena ez ezagunenak, bagera, baino gehien mugitzen garenak ere, bai. Eli Etxabeguren Elhuyar aholkularitzako berdintasun teknikaria da, eta gaurkoan Zumaiara etortzea tokatu zaio. Zumaiako udalak berdintasun plana berritu behar zun, eta deitu zigun, Elhuyarreko aholkularitzara, plan berria egiteko, eta horretarako, diagnostiko bat edo ebaluazio bat egin behar zuela, eta gero plan berria diseinatu. Orduan gaur, pixka bat, fasearen edo prozesuaren bukaeran gaude. Lehenengo plan proposamena egin dugu, eta herritarrekin ari gara kontrastatzen. Berdintasun plan bat tresna bat da gizon eta emakumeen arteko berdintasuna lortzeko bidea modu kontziente eta planifikatuan egiteko. Kasu honetan, Elhuyarreko aholkulariak Zumaiako udalaren bidelagun izan dira herriko errealitateari erantzuten dion prozesu bat diseinatzeko. Udaleko ordezkariekin eta herritarrekin batzartu dira, kolektibo zaurgarriak identifikatu dituzte eta haien eguneroko bizitza hobetu dezaketen politikak pentsatu dituzte elkarrekin. Udala eta herritarrekin zubi horiek eraikitzen saiatzen gara, bereziki herriko emakumeekin eta elkarte ezberdinekin, eta gero emakumeak beraien artean ere saretzeko aukera oso interesgarria izaten da, gaurko saioan bezala, ez, oso emakume anitzak elkartzen dira, errealitate oso ezberdinekoak, eta ekarpen oso interesgarriak egite dizkiote, udal batek erantzuteko dituen erronken inguruan. Herritarrak inplikatzea da helburua eta erronka. Haien bizipenetatik abiatuta, sentsibilizazio dinamiken bidez eta parte hartzea errazten duten metodologien laguntzaz, onura kolektiboa ekarriko duten berdintasun politikak diseinatzera iristen dira emakume hauek. Erabakiak hartzeko espazio egokiak sortzea da Elhuyarreko aholkularien lana. Gure papera izaten da espazioak sortzea eztabaidarako, hausnarketarako eta erabakiak ahalik eta zabalenak izatea, ez? Udalez gain, enpresetan, ikastetxeetan eta mota askotako erakunde pribatuetan egiten dituzte berdintasun planak. Eta prozesu guztiak dira desberdinak. Ikasketa prozesua ez da bukatzen, ze proiektutik proiektura errealitatea aldatzen da pila bat, lantzen dituzun gaiak oso ezberdinak dira, hontan tokatu zaigu emakume migratuen gaiak hartzea edo landa eremukoak, baina zoaz beste herri batera eta emakume gazteekin zaude edo aniztasun funtzionala dutenekin. Gainera, eraldaketa sozialerako uste dut ekarpen handia egiten dugula, uste dut ariketa oso garrantzitsuak egite ditugula gaur egun benetako parte hartzeari dagokionak. Orduan, oso aberasgarria da zentzu askotan. Elhuyarreko beste arlo bat da zientzia hezkuntzan aritzen dena. Genero berdintasunetik eta rolak hautsiz gazteak zientziara erakartzea da arloaren egitekoa. Gazteak dira noski zientziaren etorkizuna. Eta haiek erakartzeko eta formatzeko proiektu asko eta oso anitzak dituzte martxan. Adibidez, Elhuyar Zientzia Azoka. Aurten 10 urte bete ditu. Bilbon kalean antolatzen den azoka bat da. Bigarren hezkuntzako gazteek ikasturte osoan zehar eskoletan ikerketa proiektuak garatzen dituzte eta ondoren azokan jendeari aurkezteko aukera izaten dute. Eskolatik kanpo berriz, aisialdi garaian zientzia egiteko gogoz dauden gazteentzat Bizilabe ikerketa zentroak sortu dituzte. Zientzia bizipenen labe hauetan, gazteek ikerketa proiektuak, proiektu teknologikoak eta esperimentuak egiten dituzte begiraleek gidatuta. 11 proiektu helburu batekin gazteak zientziara erakartzea. Eta duela gutxi Egoitzari soineko edo traje berria jarri diogu. Badakizue, eraginkortasun energetikoa hobetzeko lanak egin ditugu, baina beti komeni da ospakizunetara dotore jantzita joatea, ezta? Tira, orain badakizue zer egiten dugun eta non bizi garen. Nahi duzuenean etorri, ateak zabalik izango dituzue. Agur! Bukatzeko, aurrera begira jarriko gara, baina ez 50 urte. Aste honetan bertan izango dugu Zientzia Astea. Unibertsitateek, ikerketa zentroek eta hainbat erakundek bat egingo dute zientziak gure bizitzan duen garrantzia beste behin gogora ekartzeko. Ekitaldi guztiak ezin ditugu hemen aurreratu, sarean dituzue antolatzaile guztien programak. Bagoaz, gozatu zientziaren astea. Agur!